Gure asmoa da gazteen aisialdirako lokalek zer ezaugarri eta baldintza bete behar dituzten zehaztea. Bai hirigintza eta arkitektura aldetik. Eta bai suteen prebentzio, osasun, ingurumen eta erabilera aldetik. Honi esker, erregistro bat egongo da. Behin ordenantza onartuta, 6 hilabeteko epea izango da, jadanik erabiltzen diren lokalen egoera erregulatzeko eta horretarako jarduera sailkatuen aurretiazko jakinarazpena aurkeztu beharko dute. Nire aldetik poza gertu, ordenantza behin-behineko onartu eta aurrera egiten ari garelako eta esan aspektu guztietatik positiboa izango gala. Argi dago gazteek lokal hauek beharrezkoak dituztela gizarteratzeko eta elkartzeko espazio alternatiboak dira aisialdiko jarduerak burutzeko eta eurek elkartu eta pertsona moduan ere ahalduntzeko. Eta ordenantza berri honek eskubide horiek bermatu eta regularizatuko dituelako. Gazteria atalak informazioa, sentsibilizazioa eta orientazio kanpaina bat egingo du, behin onartuta ordenantza, gazteen eta udalaren arteko elkarrizketa eta komunikazioa sustatuko da. Eta kanpaina horren barruan aurreratu nahi dut gida digital bat argitaratuko dela ere bai, eta bertan gazteek beharrezkoa izango duten informazio guzti hori jasoko da, eta eman beharreko pauso guzti horien berri ere emango zaie. Horrezaz gainera, gida horre jasoko duen informazioa eta burutuko den sentsibilizazio, informazio kanpaina horrezaz gain gaztediko bulegotik aholkularitza eskainiko da, bai gaztei begira zein lokalak dituzten jabei eta komunitatei zuzenduta. Esan bezala, urrats bat ematen ari gara gazteek espazio hauetan modu duinean eta seguruan egon ahal izateko, baita bizilagunek segurtasuna bermatzeko.